Baina zuretzak daka. Oh, ze ondo. Aber benetan ondo ezagutzezun jendia, edo ez. Primera. Asmatu berrezuku jarriko izugu imagen txiki bat, Vale. ezpain batzuk. Vale, eso no. Eta asmatu berrezu zein daun, Vale. horren atzean. Jende ezaguna, zuk ezagutzen dituzuna, bai? A ber, lehenengoa mesedez. Nire lankideak dira. Ah, vale. Santi Abascal. Sandoña Guerrero Mercor. Bai. Pareko dira. Barkatu, Andoni. Hemen izan genuen, Andoni, etorri da. Makina bat. Bigarrena. Bai. Oh, Itziber Garmendia. Jo, Itziber, bai. Itziber musu bat. Aitzi berre bai, bero izan dugu. Bai, oso nada Itziber. Venga, Oso hirugarrena. jatorra. Urrengo hau, ez du omen momentu zauki. Wow, kontuz, Urko Lazabal. Ez. A ver. Hostia. Hiru aukera, Euskal Herrikoa da? Venga, vale, esango izu. Edo Trebiñokoa. Kanpoku da. Kanpokoa da. Karralejalde? Andaluza. Dani Rovira. Bueno, barkatu, ezin dut esan ikusi arte, baina bai behar. Oso jarri. Dani Rovira. Oso, no? Ete ikusten du baina, Dani. Ai, Dani seguro baina ez unian etorri Dani. Eta zelaku da, Dani, karo, horro 8 apellidos baskozen berakin lan inzien. Ba, oso jatorra da, eta txarto pasatu zen duen, Gero izugarrizko arrakasta dukizun, eta kaletik beragaz egotea, ba, saia zen. Baina, bueno, izan behar du. bere bizitza guzti saldatu zen. Arrakasta gestionatzi ebe, arrakasta ona eta txarra. Eta txarra, batez ere hauetan txarragoa da. Arrandan. Bai, tabernetan ez da saia, ez da reza. Bai. Jendeak ez zergaitik ez ditu ezagunak bakean. Venga, miren atara pistola. Baina hori bakezu ze pasatzen da. Lander ikusten baduzko parrandan. Guri ikusten gaztuen moduen. Egunero gurekin da, ustal, eta azkenien emoten da. Oi, bai, guri joba moduen, gure joba moduen, gero zemie moduen. Orduan emoten da, ja. Jendea jatorra da, normalean jatorra da, Hori pasatzea. ulerturik, baina, bai, linea hori ez pasatzeko. Gauez, bai. Beloki, zuri etzaizu pasabori askotan, zu oso fama guazea, kariño. Eta guapua. Inoiz, bai, bueno, garri. A ver. Gauz ezberdinak die. Bada mikrofonua, Joseba, ez dakit. Entzuten alda. Gauz ezberdina da arrakasta edo arrastaka jutea. Kontu horrekin, hartu zaztu hori. Ze askotan... Ba, honekin bukatzen dugu, programa. Bai. Urrengo irudi badakagu. Lander ikusi. Beste bat. Venga, beste bat. Hau emakumie oso ezaguna be bai. Peka hori? Peka hori oso mitik, Euskal Herrixan oso ezaguna da, Andrea hau. Emakumie. Eta zeurekin lan jau zeuru. Gure zuzendaia oso txistosoa. Itziar Lazkano? Ez. Cindy Crawford? Pipi Estrada. Ai, Maribel Salas, hostia, barkatu. Bai, Maribel. Barkatu Maribel. Bai, barkatu Maribel. Bai. Barkatu teza. Nire ama izan zen La vida padren. Bai. Oso laguna gara ere. Bai. Eneko Sagardoi. Gainera, beragaz joango naiz oporretan orain. Bai, eneko da. Edo bere bikia. Edo Ander. Bai. Urrengo astean oporretan joango gara. Bai, elkarregaz. Etortzeko nahi dunean baita ere. Ez da eturri? Esango diot. Mesedes, Durangon saus. Urbanik geratuko zapiztu. Etorri, eneko gainera orain superproduzio bat. Bai, Roland Emmerich egaz, Anthony Hopkins egaz, egon da lan egiten, Eneko etorri ni nahi du jakin Anthony Hopkins buruz zerbait. Ni eneko asko maite dut eta asko miresten dut. Hombre, ez que eneko da makina bat. Baina eneko tortza alde ba, onintzen baita ekarri berdeu, Bai, porfa. Lehen komentau dugu,